Hemen zentruan elikadura segurtasuna lantzen dugu alde batetik. Modu globalean, zertan datzan eta ze arrisku dakartza eta zentzu diren elikadura segurtasun ezaren arrazoiak, eta gero zentratzen gara Euskal Herrian eta batez ere Nafarroan. Gure proiektuak ardatz desberdinak ditu. Alde batetik ikasleak badaude baratza bat landatzen eta bertan ikasiko dute nola sasoi bakoitzean bertako produktuak landu behar diren. Beste alde batetik baitugu 4 panel erraldoi egiteko, horietako batean zentratu gara Nafarroko nekazaritzan eta abeltzaintzan. Beste alde batetik 2 panel erraldoietan egin dugu munduan zehar kontinente bakoitzean ze produktu lantzen diren eta produktu horiek hemen kontsumitzeak ze ondorio dakartzan. Aztarna hidrikoa eta karbono aztarnan zentratuz. Eta bestaldetik nahi dugu elikadura segurtasuna hasteko ikasleek ulertzea eta gero familiei helaraztea ze nolako elikadura eraman beharko luketen eta hamaiketako osasuntsuak, errezeta osasuntsuak eta bar. Honekin batera, zentruan lan egiten dugu proiektuan, batez ere goi-gaitasuneko ikasleekin, beraiek badaukaten ikaskuntza beharrei erantzuteko. Marrazketako ikasgaian, bai lehenengo eta bigarren DBH-en lagunduko digute gure baratza txukun eta polit jartzen, orduan paleak, gurpilak eta esnebrikak eta berrerabiliko dituzte institutuan zehar gauza gehiago landatzeko.